Estaba ahí sentado un chico y me dijo, ¿has venido tú sola? ¡Viva San Fermín! Hola, Sos. Estamos con una chica que nos ha contado que ha sufrido una agresión sexual entre 4 chicos y queremos denunciarlo. Lo peor no fue la situación vivida, sino todo lo que vino después. Egiturazko sexu indarkeriaren ondorio den auzia da eta La Manada ez genion deitu nahi, baina beste aukerarik ez dugu izan azkenerako. Tira, dokumentala ere honezkero laster estreinua eta emakumeon egunerokoa beste behin ere isla izango da. Edonola ere, eguneroko honi erreparatzen hasita, gaurko unak beste zerbait ekarriko ote digu? Creo que el bloque ha hecho una buena campaña. Es una campaña estilo PNV. Cada vez están penubizando más unos y otros. Mezu bikoitza, ez da, Aitor Estebanek dakarrena, Galiziatik, jauzi kuantikoa, akaso Madrildik pasata Euskal Herrira, tira, zer etorriko ez ote zaigu, laster, jeltzaletasun hori edo jeltzale bilakatze hori, ez da mendik pasako, ez da? Eta gauzak honela, aizue, albiste honak ere bai, kanpaina atarikoan estreinuak, inaugurazioak. Ofizialki ez garela hasi, tira, Donostian, metroa, Kontxa azpian, atari berria, jantzi eskafandra. Gaurko aurrerapen labur bat zen hau dena, musika kontu erreparatzen diogu beti noski baietz Lier Band badoa zela martxoaren lehenean izango da, azken agurra, teloia, behera, jeitsiko duten eguna. I know why your hands shake when you step onto the bus. Lingering glances, fingers brushing your hips, he is sitting too close. The bus is full, but you feel alone. But you don't make a fuss. You hold your tongue when he holds your waist. When did you learn to be invisible? I know why your hands shake, mine do too. My knuckles are tired of holding keys between them. My fingers tired of typing, got home safe. My hands are tired of shaking. This time, I will take the seat beside yours. We will reclaim the space we used to fear. I will hold your hands to stop them shaking. We will not whisper when we want to scream. We will no longer offer up apologies. Instead, we will hold up each other. We will be the sisterhood they always feared. So when it takes all of your courage to just step on the bus, take my hand. You're riding with us. Gau onda izuela guztioi emakumeenganako indarkeriak milaka aurpegi dituelako. Izan egunez, edota izan gauez, izan egunerokoan, edota festa egunetan. Estaba ahí sentado un chico y me dijo, ¿has venido tú sola? ¡Viva San Fermín! Hola, Sos. Estamos con una chica que nos ha contado que ha sufrido una agresión sexual entre 4 chicos y queremos denunciarlo. Lo peor no fue la situación vivida, sino todo lo que vino después. Gertaera soila baina askaoz gehiago izan zen hau, La Manada auziaz ari gara, ez genion hala deitu nahi, baina azkenik hala izan zen. Egiturazko indarkeriaren kapitulu berri bat sona handia izan zuena, aurreikuspen latzenak ere bete zituelako bide juridikoa eta mediatikoa martxan jarri zenean. No era la primera vez que lo hacían.
gauza hauek sistematikoak direlako eta sistemaz erasotzen delako. Aipatzen genizuen, dokumentala estrainatu dela, estrainatuko dela, hobe esan da, laster izango da hori, interesgarria da zer nolako iritzi sorta bertan barne bildutakoa. Berez, emakumeonganako indarkeria kasuetan parte hartzen duten agente edo eragile ezberdinak ageri direlakoa, kasu ez guztiak, baina esanguratsuak direnak bai, eta bereziki kasu honek utzitako arrasto txarra. Estatu mailan, Espainian sexu indarkeriaren errealitatea eta ikuspuntua zein den agerian uzten duena. Ese caso era una gota más dentro de un río mucho más amplio. Ya sabemos que no nos creéis y ese es el problema. Que un abogado de la defensa tuviera tantísima voz, ¿tiene sentido? Muchas cosas que las mujeres hemos silenciado durante milenios. No os quedéis callados. Contadlo. Eta gauzak honela, Galizia hitz egingo dizuegu Espainiar ustezko estatu demokratikoari buruz izan ere zeresan ematen segitzen dute oraindik ere emango du, baina gaurkoan erreparatuko diogu ustez demokratizatu daiteken estatu horren baitako tiraz naiz luzatuko gauza da eta Zurine Rodríguez honi buruz galdetuko diogu Zurine gabon hasteko eta behin, baina hitza eman aurretik ondo iruditzen bazaizu Benegaren emaitza hauek zer nola baloratu diren, estatu mailan eztabaida plurinazional hori gertu ote da, tira, hemen bakoitzak bere estilo duzu lantzari gabe. Creo que el bloque ha hecho una buena campaña. Es una campaña estilo PNV. Cada vez están PNVizando más unos y otros. Eta PNVizatze horretan, jeltzale bilakatze horretan, entzun diogu Aitor Esteban Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkariari Madrilen, Zurine, lasai asko bota du gainera, batzuk eta beste, hemen joko bikoitza du, akaso Otxandian hori buruz ere ari da, solik Ana Pontoni buruz. Y creo que Ana Pontón, su figura y su temple y su forma de hablar y sus mensajes pues han contribuido a tener pues, un muy buen resultado. Ez dakit ez ote den azalpen honetan hanka sartzen hasi, Esteban jauna, nola aterako ote du edo gehiago sartuko ote du? Pero un resultado que no es suficiente porque, insisto, un 47% nada de votos. Y yo creo que sí ha habido un traslado también de voto de otras opciones de izquierda, ¿no? Orduan, ez dakit zertan geratu den Zurine kontua, emaitza onak atera dituen, ez dituen onak atera, ez dakit hitz egiteko moduagatik irabazi ote dituen edo ez irabazi, baina emaitza onak Ana Pontonek, tira, giro interesgarria dago politikoki Zurine. Bai, egia da ez, nik horrelako hitzak entzun nitunean pixkat harritu nintzen, ez? Eta hasi nintzen begiratzen, ze intzun blokek, ze gauza intzun Benegak benetan EAJ bezalako kanpaina egiteko, ez? Eta bakarra topatu nuen, eta hori izan zen, Benegak egin duela Galiziako agenda, PNVek euskal agenda egiten duen bitartean, da bakarra, ez? Ikusten badegu oroar Benegaren kanpaina, zer daukagu? Oso lider esaguratzu bat, bide batez emakumea dana, oso kanpaina freskoa, oso soziala, justuki, behintzat, oain ez dakigu nolakoa izango dan EAJaren kanpaina, baina municipaleko kanpaina begiratzen badegu, freskotasun gutxi, nahiko kanpaina instituzional bat ikusi genuen, momentu hontan lidergo maskulinoa dakate, eta batez ere ekonomiaz eta bestelako gauzaz hitz egiten ari dira, eta ez azko kontu sozialaz. Orduan, nahi dutzen zait oso mantra marketingiano batetik egindako kontua dela, baina benetan
simplifikatzea, ez? Benegaren kanpaina eta maigainean ipintzea berdin EAJaren bezalakoa izatea, iruditzen zain nahiko populista eta sensazionalista bide batez. Zurine, zentzu horretan, egunotan aipatu diren bi ideia karrineko nituzke. Batetik, gaur bertan jakin ahal izan dugulako, hautagaitzak batean zein bestean, danbateko handia, jaso dute akaso aurrik zitekeena, Ezkerreko estatu mailako ordezkariek, Galiziako hauteskunde horiek Galiziakoak direla soilik esan dezakete batzuk, arrazoia izan dezakete zentzu horretan, Europearrak gertu dira, eta bitarte horretan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoak. Sumar eta Podemosek badirudi ez dutela formula berritzeko aukerarik ikusten, eta Galiziako eredu berbera errepikatzera datorrela auzia. Galdera bide honetatik gehiago dijoa. Estatu mailako Ezkerrak zer nolako aurreikuspenak egiten ditu ikusita, zer nolako eztabaida, nazio eztabaidak ateioka dauden eta era nabarmenean gainera. Bai, nik uste dut Espainiako Ezkerrak badaukala izugarrizko erronka bat, eta da benetan territoriala den ezkerra bat izan behar dula, ez? Momentundan egia da, ez? Barne mailan izugarrizko liskarrak dakatela, eta hori eragina dauka elektoralki, Zumarren eta Podemosen arteko dibortzio hori, baina aldi berean ere, nik uste asko ikasi behar dutela, ez, BNG bezalako alderdi batetik, edo Bilduko bezalako alderdi batetik, ez? Azken boladan nik bai ikusten dut Espainiako Ezkerrak bere indar guztia jarri duela komunikazio politikoan, eta ez benetan alderdien egituraketan, ez? Eta hori ikusten da elektoralki, ez? Azken finean bueltatu indira Madrileko ezkerra bat, eta gainera oso ezkerra ahula, ez? Zen, Partido Sozialistak oso ondo egiten ari da lana, eta oso kapasa izaten ari da diskurtso ezkertiar bat sortzen eta geure ganatzen ezkerreko jende hori, ez? Ezkerra izateko behar dezu alderdia, behar dezu territorioa, behar dezu basea, ez? Eta momentuntan bai Zumarrek eta bai Podemos ez dakate hori, nik ez dut uste denik benetan espazioa ez dagoenik, igual Euskal Herrian espazio gutxiago dago, edo Galizian espazio gutxiago dago, baina Murtzia batean egon daiteke espazioa, Castilla-La Mancha batean egon daiteke espazioa, edo Extremaduran egon daiteke espazio politiko hori. Gauza da, herria ez dutela egiten, ez? Eta horregatik ni beste egunean esaten nuen, ez? Espainiako Ezkerrak soberanismoara begirat behar du, ez? Eta hori izaten duenean, ari naiz esaten ez bakarrik bere hildo ideologikotan, hildo ideologikoak bakoitzak definitu behar dituelako gura dituenak, baizik eta bere forma emateko erak, ez? Nola egikaratzen dira herrialdean. Eta hori da nire ustez falta zaiona, bai Zumarre, bai Podemosi, ez? Dena egin dute komunikazio politikoan. Eta komunikazio politikoa oso importantia da, eta nik uste dut ikasi behar degula honetik, baina horrela ez da egiten basea. Aitatu dugu, Esteban jauna eta komunikazio politikoa diozun honetan jeltzalizatzen, ez dakit, ez ote den honi buruzari, espero dugu ezetz? Aukera ezin hobea hain zuzen ere, egunotan hainbat eragile feminista, mugimendu feministak, agerraldiak izan ditugu, urteko txostena talaia feministaren eskutik, tira, zaintza erdigunera plataformaren agerraldia da gertuen duguna, greba feminista ostean, akaso, aurreikusitako edo behintzat emagainean jarritako auziak, ez du momentuz, erakunde publikoen aldetik ez dakit, errekonozimendu, aitortza, ez da urrats edo harreman berririk izan hortik, ze espero genezake martxoaren 8-ari begira. Bai, beira, atzo, mugimendu feministak nik ez demostratu dula, eta ez bakarrik greba feminista, baizik eta azken urtetan egindako ibilbidean, agente importantenetariko bat dala, ez? Autoridade guztia dakala, momentuntan Euskal Herrian ematen diren eztabaidak egiteko. Eta orduan interlokutore bada. Baina gainera liberean ere greba bat entzun, ez? Eta nik uste dut greba horren emaitza biziki ona izan zela, batez ere zaintza eremutan, ez? Eta zaintzan inguruko eztabaida badago, eta honen inguruan nik uste dut nahiko konsensua dagoela. Bihar Eusko Jaurlaritzak aurkeztuko du bere zaintzaren inguruko proposamenean, baina aldi berean ere greba bat egin dugu, mugimendu feminista badauka
proposamen bat zaintzarako, baina ez da interlokutorea. Neri hau, ez, pixkat, buruan egiten dit zarata, zergatik ez da interlokutorea. Eta hori eramaten dit, erantzutera, eta da, ez da interlokutorea, edo ez da izaten ari interlokutorea, mugimendu feministak planteatzen ari dan proposamenak eta planteamenduak gustokoak ez direlako. Ez? Mugimendu feminista publifikazioaren inguruan hitz egiten du, zaintzak komunitarizatzea, eta hori egiten dio izugarrizko interpelazioa momentuntan gobernuak egiten ari den estrategia privatizatzaileari. Orduan, interlokutorea bada, gauza da, interlokuzio hori autoridadea ematen ez dion agentea, eta gobernua holan egitea, nahi dutzen zait, dejazio handia, ez? Eta oso gutxi ezagutzen du nolakoa da mugimendu feministak, ez? Mugimendu feminista atzo aldarri bat entzun, agerraldi bat entzun eskatzeko interlokuzio hori, eta eskatzen segituko du autoridade hori badakalako. Zentzu horretan, neko egora bitxi izango da baita politiko eta instituzionalki datozen asteetan, martxoaren 8 erdigunean izango da, Talaia feministak urteko txosten aurrenekoz publiko ere egin du, entzun dezagun, Arrakalak bere horretan segitzen du, grebaren aipamen ere egiten du, zer nolako norabidea aurreikusten du Talaiak. Baina, txanponaren beste aldean edo, badagoela erresistentziak eta alternatibak artikulatzeko indarra, greba feminista orokor batetik gatoz. Mugimendu feministak erakutsi du bai sujetu ezberdinen, bai borroka ezberdinen arteko artikulazioak egiteko gai dela, konfluentzia espazioak eraiki dira 2023an, eta zentzu horretan ere borrokarako grinez eta esperantzaz ere bai. Gauzak honela Zurina, galdetu nahi dizuguna hoxe da, berez baldintzak egon badaude, mugimendu feministak osasuna badu, baina zaintza sektoreak gainbera nabarmena du, prekarizazioa mahai gainean dugu, ate joka, eta ustezko estatu edo gizarte ongizate onori dardarka dugu garai hauetan. Besteak beste, Garbin Arambururi entzun diogu, gaur Berria egunkarian eskainetako elkarrizketan. Oinarrezko soldata juridikoki ere bermatu daitekeela. Emakumezkoei zuzenan eragingo liekenen neurri izango litzateke hori tira. Aurrera begira, erronkarik ez zaigu falta, ezta? Bai, erronka asko ez, nik gaur irakurtzen nuen labeko idazkari orokorraren elkarrizketa eta oso interesgarria iruditzea bera planteatzen zuenan, ez? Lan marko propio bat behar dugu Euskal Herrian eta baldintzak daude hori egiteko, ez? Batetik, mugimendu sozialen eskutik juteko aukera dagoelako eta ezinbestean hor mugimendu feminista dago, ez? Lanaz hitz egiteko, lana modu globalean ulertuta, legia lan produktiboa zen erreproduktiboa, eta politikoki ere egoera positiboa badago, ez? Madrilen korrelazio indarrak onak dira Euskal Herrira begira. Egia da, hortze bi alderdi daudela eta biak gauza, aldi berean joan behar dira kontu hontan, ez? Eta hor badago zalantza, esantzet behar du bai atzeilu eta EAJ orduan bada momentua lan esparrun aldetik autonomi hori lortzeko eta independentzia du burujabetza hori lortzeko. Gau, hemen beste arazo batzuk daude eta da batasun sindikala ez dagoela eta ea benetan hau patronalak nahi duen edo ez duen nahi, ez? Orduan, bai, nik uste ezinbestekoa dela esparru propio bat ukitzea, lan esparru aldetik, baina hortarako korrelazio indarrak gure alde egon behar dira, eta momentu honetan hortxe gabiltza. Laxe, erronka hori erreparatuz segituko dugu baita datozen astetan ere, martxoaren 8 mugarri izango dugu gainera. Tira, gaurkoz agur esango dizugu Zurine, libratu zara, Donostiako metroari buruz hitz egitera goaz eta lasai pakean utziko zaitugu, hori beste baterako utziko dugu eta. Mila esker, gabon pasa Zurine, goazen Donostialdera. Ikusten duzue, zulaketa lanetan Donostian JK eta Kontxako Badiako natur gune eder horren azpian, aizue, porlanik ezin da falta ez da.
Ikuskizuna teknikoki ederra dela ez dizuegu ukatuko, zalaparta eta ez du saltxarik falta, baina guzti honek izan ere ezinezkoa zirudiena bete da. Alegia, metroa gauzatzea urrazpian eta hemen dugun inguru honetan, eta merke ateratzea. Biak ezinezkotzat jota, tira, azkenan lortu dute, baina merke inondik inora ez. Donostian hori beraz, eta Donostiako metroak zer esan ematen segituko du, gaur baina txalo zaparra da izan da. Aizue, langilei dagokienean gu ez gara hor sartuko behintzat. Dira, ikusten duzue, obra kontu hauetan buru-belarri sartuta, lehen sektorean ere zer gertatuko dute da. Lehen sektorea, la boxen sektorea, Madrilen, segiro da. Vamos a intentar ponernos una... Gazetari egurra, izan ere zenbait telebista kate ez dituzte gogoko eskuin mutur punta horretan dabiltzanak, baina izue, pentsa, gazetari espainiarrak ez bai dituzte gogoko ustez eskertearrak direlako, pentsa, zer gertatuko te zaie katalanei? Que els tractors arribin a aquest punt. Milers de persones que ara mateix volen expressar la seva protesta davant del Ministeri també. Eta entzuten duzue, barkaik zazue, baina telebista kate publiko katalanak bidali berezia bidali eta honekin topo? I hores d'ara el que faran és intentar arribar al Ministeri. Encara no han convocat la ruta que han de seguir. La intenció és que els tractors arribin en aquí. Andere honi, batek argitu beharko lioke, bai, katalanez ari dela, hori agerikoa da, ezta? Beraz, ondorioztatzen du. Orduan, katalana da? Katalana zara? Katalana zara? Em sembla que estava molesta amb la nostra connexió, m'ha semblat. Sí, hi ha una mica de perfil de tothom i aquí cadascú expressa el seu sentiment i aquesta dona que diu que Espanya és dels espanyols i Catalunya és dels catalans. En principi ja veus que hi ha trenat de tot tipus, sí que és cert que estem veient molta bandera espanyola. Tira, ikusten duzue, ados jartzea ez da hain gauza zaila, Espainia, Espainiarena omen, eta Katalunia, Kataluniarena. Tira, Euskaldunoi buruz ere gauza bera esan dezakete, Galiziarrei buruz, tira, ez dakite nola bukatuko duen kontu honek, baina egia da lehen sektorearen mugimendu honek baduela eskuineko ikutu handi bat. Eta gauzak honela, goazen bihotza pixka bat auspotzera, albiste honak ere ekartzen dizkizuegulako izan ere, posible ote da, Amerikanua etorri behar izan Bilboko merkatura euskaraz erosketak egiteko? Ni Amerikoa naiz, baina pizka baren euskara. Ameriketarra euskaraz ikasten? Spoken in small parts of northern Spain and France, Basque is one of the most interesting languages in the world because, unlike every other language in Europe, Basque is a language isolate, meaning it has no known relation to any other language family. French, Italian, and even more obscure European languages like the Romance language Occitan or the Celtic language Breton are all related, and linguists can trace their respective histories. But nobody actually knows where the Basque language comes from. But many scholars think that the Basque language actually descends from an ancient stratum of Paleolithic hunter-gatherers in Europe and is the only surviving representative of indigenous European tribes before Indo-European language families came to dominate the continent and eventually the entire world. So I recently went to Bilbao, the biggest city in Spanish Basque country, to try to practice this ancient European language, although due to centuries of suppression, many people here do not actually speak Basque. And to be honest, this was a really hard language to learn and I'm not very good either. But it was kind of fun to get so much attention when I tried speaking it nonetheless. But first, thanks to Factor for sponsoring this video. Jabetu zarete zenolako saltxa. Soinu bandarekin akaso ez du asmatu, 3 astetan euskara ikasi gehiegi eskazea litzateke, Ruper Ordorika jartzea eta ezakit zea maiz Bilboko herriberako merkatu horretan, tira, donola ere, zur eta lur, haua bete hortz utzi du bat baina gehiago, euskara ikastea ezinezkotzat, oso gauza zaila edota ez duela ezertarako balio besteak beste edota ezezko jarrera irmoan diren beste hainbaten aurrean, begira, zenolako girotxoa izan den, youtuber ezagun honi esker, ez da aztekoa,
youtuber hauek izugarrizko ikustaldi pila dituztela, alegia, Euskaldunak munduan are ezagunago egin garela, soinu banda esan dezagun mediterranear honekin, askotan egindako beste alegin askoren parten? Gaur lehenengo aldiz. Bueno, eta jolin, dakizu bertako jentia baino gehiago. Nik ez nago euskalduna. Ez zara euskalduna? No, ez zer euskalduna. Nik hiru semana ikastea? Hiru astea. Hiru aste? Ikaste egozin. Ikaste ari naiz. Ja. Harrituten hau. Ameriketarra euskaraz ikasten eta horrela hiru asteetan. Zara, bueno. No, un poco. Flipar? Benetan. Ba ez, amerikanoa. No. Un poco, sí. No, me gusta la idioma, me gusta. Pero euskera eta zergatik ikasi dozu? Zergatik? Si tienes una casa libre, dice que vayamos a visitarte. ¿En mi casa? Eta heldu gara, geuri ere etorri ziagu teloia beherantza tiratu arazteko unea, eta Lier Bandek ere alaxe egingo du, Donostiako taldeak azken egunak dituelako, Donostian bertan adio esango digutelako, ibilbidea atzen utzitain bat urtetako lana, oholtzak ugari, publikoa ere beste horren beste, eta disko guzta ederra ere bai. Maiatzaren martxoaren lehenean izango da, azken agurra, Donostian esan da bezala, eta guk ere, geure keinu edo kuku egin nahi izan diegu. Honekin besterik ez, bagoaz gaurkoz, bihar bueltan gatozela, mehatxu eginez edo eta konpromiso hartuz, badakizue, zintzo, azido hemen izango garela, kolpez kolpe, Antena Tikat egunero bezala xeke. Gabon pasa, eskerrik asko.